Esango dut Euskal Herri guztien horren. Nafarroako hurrengo txapelketan zer nahiagozko zenuke, zure bigarren txapela edo anaiaren lehenengoa? Bueno, esango dut Euskal Herri guztien horren. Ez. Bueno, nik uste justizia poetikoa izango gertatuko balitz Joanesek irabaztea beharko lukela. Ze, bueno, 6 puntu terdi edo 7 puntun aldea zehon nere gandik bere postura. Eta hori ez da ez, 1200 puntutan 6 puntu terdi da, ez da gina pentsa ezala, kantatu genuen berso batean, epailea goitzak puntua gutxio ematea, hau da ez zerrez. Eta alderantziz gertatu zileken, hitz bat modu batera esan, edo beste batera esan ezkero, edo doinu bat aukeratu ezkero, edo beste bat aukeratu ezkero. Orduan, bueno, nik uste nik adina merezi dula berak irabaztea eta hori egitan ala uste dut, eta, bueno, lasai etorriko da. Txapela beretzat ere ez dut uste beti bere gainetik geratuko nahi zendik bintzat. Ez dakite bertsozaletasun hori nundi atorkizuen, etxeti atorkizuen edo nola izan den? Bai, bueno, hor ikusten denez, egun hortan bazien bi txapela bi anaientzat. Ja, Jos. Txapela orain hanka gainean daukazu, pentsatu duzu non jarri behar duzun edo... Ez esan ez dut pentsatu, beste dauzkatenak ez txapelketan nagusitakoa, baizik eta gazte sariketetako eta hoi azpin daude, asik ez da oso urruti birikoa bere.